Mundu osoko 24 eliteko kirolari, hiru taldetan antolatuta. Big to Cricket leian ibili ziren Alpeetako gailur elurtuetatik, Austriako Txalaran barruraino joateko, 8 kirol modalitate ezberdin praktikatuz. Lehen erronka Soldengo pistetan izan zen 7 kilometroko jeitsiera eski gainean. Talde gorria lasterketa buruan jarri zen, eta MTV-ko errelebua abantaila txiki batekin pasazuen. Hogeita iru kilometroan jarraian jeitsi ondoren, talde gorriak nagusitasuna galdu zuen eroriko batengatik, eta talde urdina izan zen mendiko korrikalariari errelebua pasatzen lehena. Talde urdinak abantailari eutsi zion, eta eskalatzaileari lehen posizioan eman zion errelebua. Talde urdina ere nagusitu zen 60 metroko pareta eskalatzen, oso arin eskalatu ere, txirrindulariari errelebua alik eta lasterren pasatzeko. Horrek, jeitsiera bat egin eta gero, 118-rainoko aldapaskoko mendate bat igo eta jeitsi egin behar izan zuen, 26 kilometroko etapa batean, Big to Cricketeko luzeen hain zuzen. Lehen bi taldeen arteko tartea minimora gutxitu zen mendiko eskiatzaileari errelebua emateko orduan, eta 3,3 kilometroko igoeran zilar koloreko taldea jarri zen urdinaren aurretik. Parapentelariaren desafioa, minutu bateko aldea handiagoa egitea zen, 16 kilometrora zegoen kaiakariari errelebua eman baino lehen. Banakako azken probaren txanda zen eta zilar koloreko taldeak jakin zuen bere kaiakariaren esperientziari probetxua ateratzen. Azkenik talde osoa elkarrekin arraunean ibili zen rafting balsa batean, ibaiko azken 6 kilometroak jeisteko helmuga zeharkatu arte. Labordu 47 minutu eta 45 segundurekin zilar koloreko taldea gailendu zen kirol abenturaren maratoi honetan, bigarren taldeari 2 minutuko alde aterata